Eta lantalde bat sortu bantu. Komentare hori espliko dukozueli ikastetxeri, bata da LH-ko eskolie eta beste institutue, bateratute doki esaman komunin komedadora estetzer eta bibliotekie. Eta orduan, lantalde horretan da institutue, bekomentatik da leire, eskolan gane, herri bibliotekatik gane, eta gero da guraso elkarti, eta benetan guraso elkarti lana oso nada. Pringaun da pilo bat lan egin dabe, eta gaina pilo dabe. Ero zan gotzu hori egiteko da. Hori zan bat. Eta bigarrena zan, nik eneba lan egin barriro biblioteki antolatzi. Zetako. Hor egon bizan, hori sozetako erabili egin du. Zeostantzin zan, ez dakitzen izan da, kandido bentzetu izan da, ez? Ordenadorak ipintzen die, baina gero zer zeitxoko gara, ez? Eta orduan, biblioteki sortu bai, baina gero irakurketa proiektu bat edo holako, hau dana da, dandar por casa esaten dana, egugu, aldizen dugu modun, eta irakurtu bai. Eta irakurketa proiektu hori sortzen goiez, eta buke goiez. Eta hori lehirek esan dukotzura, kurba, komentako proiektu ez eta gertzen.